Gizon bat zen be, eta hauen dela marka batzuk atzera zuen beharko gineke, Inglaterran kokatuta gutxi goetara aldaketa industriala hasi zen garaitara. Eta gizon honek burdel batean lan egiten zuen portero bezala. Orduan garai zaiek ziela eta burdel hortako zuzendari etorri zitzaion, eta esan zion zenbait gauza gehiago beharko lituzkela lanpostuetan jarraitu nahi batzun. Pasate baterako sarrera irterak kontrolatu, jende horien apuntea hartu eta beste zenbait lan erresizienak, baino behakin beharko lituzkela. Gizon honen arazo handienetakoa zen, ezagutzarik entzukela, adibidez idazten ere, txikila irakurtzen ere ez, eta hori lanpostu hori betetzeko funtzio berri horiekin gai etzala. Eta ondorioz, bere nagusiari hori dana kontatu ondoren, nagusi honek kalera botazen gizona, ezta? Gizon hau aita zen, seme-alaba zituna eta bar, karga ekonomiko zituna eta bar, beste asko bezala, eta ondorioz langabezian gelditu zen, eta zerraiki heldu beharren, ezta? Garaietan diotenez Inglaterran, oandik Europako beste zenbait nazioetan iten da, eta hemen beste gauza batxo batzukin bai, tabakoa poltsatan egoten zen, bilduta, eta zigarra errebe hartzen garain, bakoitzen bere zigarrotxoa egitizun, eta erretzizun zigarro hori, eta jarraitzizun, ezta? Gizon honek zerraiki heldu nahi da, azkenen hasi zen tabako hartu, papertxoak hartu, eta zigarro txikiak eraiki, eta bizpairu edo dozenardiko zehatxoakin, paketetxoakin, sokatxo batez lotu, eta industria berria zen eta revoluzioa zetorren hartan, pixkat aldunak zienak edo diru gehiago zeukaten eskaintzen. Eta aldi berean, erosle edo moda bihurtu zen hori, ze erostezuna beste estatus bat azaltzezulako, eta gaizalako zigarra erretzea, paperean inda zeona. Gizon honek jarraituzun horrekin, kontura uzan izugarrizko etekinak emango zizkiola, eta hortik juntzan, seitik gero, 20 paketetxoak itea, eta bar, eta baitare, produzio maila batzuta, makina batzu sortu, bere etxeko seme-alabekin hasi lanean eta bar, hortik izugarrizko negozio bat sortuzun arte, ezta? Diotenez, Amerikarren bat, banku gizon oso aberatzen bat, konturatu mentzan, iritxo mentzien horren berri, eta deitu mentzien ez juteko beak inion ezula. Eta gizon hau, eraman omentzuten estatu batutara, eta bankero horrekin bileraren bat, edo bazkari bileraren bat iten hasi zienen, bankero honek eskaini omen zion bere enpresa eta bere negozioa erosingo zizkiola. Eta beha jartzeko zenbat zifra nahiko lukeen, eta sinadura kontratua sinatzeko. Eta ala danez, gizon horrek gizon badiruko eskaintza bat ino mentzio, eta sinatzeko mantzionen, gure protagonista honek sinaduran X bat ino mentzun. Eta bankeroak somentzun, eta nolaz X bat eta ez dure izena, eta erantzuntzela eskendik zoritxarrez, baina ez naiz gai idazteko eta irakurtzeko. Eta esan ziola, hau harri gara da, zezu baldin da idazten eta irakurtzen jakingoa zen du, ez dakit nola kristo iritsiko ziren, gabe onta iritsi baldin bazea. Eta honek erantzun ziola, nik idazte jakin manu momentutan, burdel bateko atezaino izango ditzen. Paradoja hori esan da, beti egoera ikusi gara zein da, eta hemen lehen entzun dut zenbait zutan aurreko esatariekin, problema hitza, baina problema hitz bakoitza, oportunidad hitz bezala irakurri daiteke, eta irakurri behar genduke, eta gu saiatzen geha irakurtzen horrela. Hau esan da, egun lehenengo, eta eskerrik asko eguna gonbidatzeagatik, ni hanpotik nator jartzen duen bezala, frustrazio txiki batek ikungo naiz baita aitortu behar dizuet, ze uste nire ingles maila bajua pixkat altua bazala, eta Michael Dizketan endaren kontura naiz, eo azkarrak itzein du, eo bestela ondik ikatzeko gaudela asko. Hanpotik nator ni, bi divisioetako enpresa zan hau, gero bateratzea zitzein godu pixkat zeintzuk dien konzeptu, bat poian, behasain entziona, 1962tik sortua, eta hanko bestea fundizioa Ideazabalen eta 1964tik sortu zana. Eta bi hauek bat egin zuten 1960 urtean, eta hoian momentu hortan fabrikazioko
auxiliarrak egiten zituenak balbula gintzan hasi zen, garai hartan. Orduan pixkat fundizioa eta balbula gintza komplementu edo katearen jarraiko atalak izatea pasa zien. Badauki honek bere kontestua, garai hartan krisi egoera zeolata eta jok edo eliz ingurutan zebilen jende esan dezan inplikatua zen hau, lanpostu berria sortzea, nagusiaren alako kontrako rebelazio bat zeon, eta orduan kooperatiba gintza sorrera eta bazen olako movimentu bat, eta hor baita badaude Anporen sorrerako zenbait aztarna. Gaur egun, azkar esan da, 2008 urtean Anpo ingenieritza, fundizioa eta balula sektoretan gaude. 525 pertsona inguru bertan gaudenak, proiektu honetan, eta beste 150 edo 200 pertsona esan ditzazkeu, munduan zehar dauzkagun pertsonetan, eta guretzako lanean ari diren artean egongo dira, gutxi gora dira. Ikusten duzen bezala fundizioan ustagintzan 200 pertsona gaude, beste alor badokeu mekanizazioko beste pertsona eta balulatan beste 200 pertsona gutxi gora dira. Kontinente guztietan daukagu presentzia, eta gaur enpresa industrial bat izan liteken berdin-berdina beha, gure virtute eta akatsekin, industria baiari egokituta. Ni Lazkautarra naiz, 1971an jaioa, eta Anpon 1985etik nau, eta bertako lehendakaria 2000 urtean hautatu ninduten. 2000 urte hortan hortxe jartzen dut, abordamos un cambio organizativo basado en la libertad y la responsabilidad de las personas que comparten el proyecto empresarial. Hoxe dantzan gure ideia, gure norabidea, eta geroztik horran atzetik gabiltzan dik. Lortzen nahi gauza batzuk, eta beste batzuk oraindik lortzeke ditugu, ezta? Nik nahiko nuke zuei ematea alde praktikoaren bersio bat, ezta? Teoria asko daude, eta teori guztiak azkenan gutxi egoio soportatu litezke, baina gero hau benetako eta egunerokotasuna bihurtzen daren, orduan sortzen die zailtasunek, eta hor sortzen die oportunidadak, eta orduan hori danak die landu behar dien gaian, ezta? Lehenengo eta behin, baloretaz da asko hitz egiten da, baina askotan balore bat gure ustez mintzat zaila da erakusten eta eskola bat ajur liburu baten jarri, eta horri buruz zientzia egiten, ezta? Azken finen, baloreak hor daude, bakoitza ditu, eta nire ustez gainean momentu honetan eta mundu occidentalean benipin, bestea ez denigei ezautzen, oso gutxi ditugu, eta ditugunak agian ondo osnartu beharko genituzke noa garamatzaten. Oain da, aurtengo udako kontu txiki bada, baina baloretaz nahi honek beak asko osnartu arazi didana. Udan okorretan geundela, nik seme txiki bat duket, eta behakinean teatro moduko bat ikusteko asmotan, eta sarrera baten geuden nera urtizon gizonezko bastant heldu bat, eta iruzpalau mutiko hola zituen onduan. Eta sarrera erostea juntzanen zeuzken 6 urte arte jartzen zuen txarteltxo bat doan zala, eta 6 urtetik gora ez dakizen badiru, ezta? Eta gizon heldua juntzan dutza, eta zentzen, yo tengo 2 o ez dakizen bazien muy pequeños, yo el adulto, y este que tiene 6 años. Eta sarrera saltzen ari zanak, hori da matizazio indiazuna azken finen, zer esan bazenit 5 urte ditula, ia danak iten duen bezala, nahi pasako zenean, da akitu ez da. Eta gizonak erantzun zion, nik entzunean esan, zu engainatzea erraxia izango zen, baina beha engainatzea ezinezko izango zen. Zati behantzako jente gintzutea 6 urte ditula, ja da, ohore bat, ez da. Horren, nik perzibitzen nuen gizon hartan dauzken balorek, igual, behakin oso urrutea iritsi ditekela. Eta askotan, lehenengo konportamentu gurek dienak, hor hasten gaia lehenengo asenaturak suspenditzen, edo aprobatu oso justuak lortzen, eta gero handik aurra, egiten nahi gehan, kastillo hori, gero ez da, inestable arriskutsu goazatzen da. Guk aurtengo maiatzean, prentxean da entzungo zen duen, Anpo MF zentzion eta irtetzea erabaki gendun, imaginat gauza gatik eta bat, hortan ezkera sartuko baino geroztik saiatzen nahi geha, ea ze oinarritan kokatu beharko genduken gure enpresa, eta enpresa bezala diotenen proiektu sozioekonomikoa da, beraz ez dauk ezertan enpresara bakarrik mugatuik, ea ze balore edo zertan oinarritu beharko genduken gure proiektua interesgarria eta pixkat alaie izan dein, bertako lankidekean entzako, gure ingurunen daun jendentzako, gure entorno sozialarentzako eta etorriko dien pertsona berrintzako gehien bat gaztek eta
zuen eskutatik irtetzen dien ikasleek dienak, ezta? Orduan, lau oinarri gai izan geha bereizteko, eta lau oinarri hauek gutzako die hain garrantzitsuk, momentu baten elkarte bat sortzen baldin badu enpresa ezberdinek, edo beste hainbat erakundena, oinarri hauek uste dugunak pixkat batu behar gaituztela, eta danok errespetatu beharko lieken oinarrik izango dira. Bat, solidaridadea da, eta hau teoritik praktika izugarrizko aldaketa dago. Danak esaten dugu, naik frase a los colegios o al sillón, baina nik jende gutxi ezautzen dut horiekeko gai dana, eta praktika indona. Beti dago el yo, eta mi estómago, eta mi yo soy muy bueno y sé mucho y está hacer. Y el entrenamiento y la educación ya os daré yo, pero yo ya lo doy por asumido. Hor, olako gauzatan, aldaketa asko uste deuen behar dela, bai enpresa mailetan, eta irakaskuntzan bai, eta gizartean ere. Gauzatxo bat esan nahi dizuet lehenengo, eta nik uste dut baita beste oinarrizko gauza dela. Gaur egungo erakunde gehienak nondik datozen konturatu beharko gineatek, ezta? Ni ez naiz heldua eta ez gaztea, hor badauket laguna bat ere buruarekin, baina ez naiz elizkoia ere. Eta hau diozuet, gaur ondaren organizazio gehienak badirudi edo jendearen ustetan da estruktura militarretatik hartutakoak diela, baina beste jakitunago omendienek diote elizatik hartutakoak diela. Hor da jerarkie eta piramidea, hori ez da gaur egun arte ia inork ez da hausi, eta zoritxarrez organizazio baten sartzen zaren ja asumituta daukezu nire gainen hau da eta nire azpin hau da, eta hemen hau di. Orduan batzui favorekin barrezket eta beste batzun horren nola konpontzen naizen. Eta izu aldi beren kontu militar estrukturak eta elizarroiztik dago zen mendetan gauden gaur eta orduko organizazio batek balio dezaken ala aldatzeko garaia iritsi da. Liderazgoa, berdina, liderazgoa azken finen izan liteke pertsona oso jakitunek eta oso komunikatzaile onak dienak eta lortzea, baina zoritxarrez uste denik gaur egun ez da gehiegi. Eta horren liderazgoi taldetan lortu beharra daula usten dugu, eta hortan saiatzen gara. Ezkenen ez pertsona bat magnifikatuko deuna eta gaituna, baizik eta talde bat lorpen handik iken jongo dana. Eta hortako, gure ustez, eta horra aipatzen dut, erlazioen mundua da, momentuetan gehien landu beharko gendutena. Erlazioa bai gure ingurunean, eta bai munduarekiko ere. Beste bi gauzatxo, bat gutaukeun proiektoi pertsonena da, eta pertsonen artean helburua exitoa lortzea da. Eta pertsona diotenean, adibidez zanpon, eragotzita daukeu, prohibituta obrero esatea. Zate obrera, el que obra, o recursos humanos, lehen hemen entzun dut eta barkatuko idazue, baina gure ustez rekursoa da, ordenagailu bat, gaur osona dana, baina hemendik bi urtea beste atengo dana askoz potente badana, eta horren hori kendu daikena, eta diruz erosita saldu ditekena. Horren pertsona geha gure sentimentu ditugu, eta hori ezin da beste zerkin aldatu. Eta gainea bakoitzen onurak eta ezintasunak hartu onartu eta gure hartan komplementatzen jakin beharko genuke. Eta beste puntu da kooperazioa, lehen Miguel hasi da ateatzen eta pentsa dut idea fastidiako ditela, baina erdizka hor gelditu da. Bi talde, bi pertsona, edo zenbait erakunde batzen dienen, imagineat egoera ezberdin eman litezke. Eta nik ziurtatzen dizuet gehien bat enpresa mailan, baina hortako asko ezautzen ditu dela. Eta baita -3, -6 batzen dienen. Eta asko zuzendaritza mailatan da, ni handik noa eta ni handik noa. Eta ni naiz del departamento financiero eta txampona gondo alima daude, naiz da en producción, el departamento de producción se caiga, ni ondo, ez nire ondo. Gudanak pikutara, baina ni ondo, orduan, filosofioieko handik badaude, eta askotan talde oso batik nolako kaltea egiten dien, ez da adierazi lehitik, ez da? Orduan, kooperazio baten aurrean, disposizio ezberdinen arabera, lortu liteke, -6tik hasi, bi pertsona elkarren oztopon jartzea eta ez ahutza eta ez honea, hortxe geldi egotea, aurrerapenik batez, zatiketak egotea,
Hiru gehi hiru nik uste oso horrexea dela, ni hiru baldin banaiz eta bea hiru baldin bada bion artean sei ze gutxiago, ezta? Baina hortik aurre hasten die batura baten onurak izango liekenak. Eta bai enpresa mailan, irakaskuntza mailan eta beste edozein mailatan adibide berdina jarri ditezke. Hortik hiru bider hiru izatea, hiru berri hiru izatea, edo hiru eta hiru sinpleki jarrita eta 33 izatea. Ze askotan baita aukera sinplenak die emaitza honenak ematen dituztenak. Eta honek baita esanguratsua da, baina hiru bat etzanda jarriko galgendu erabatea eta beste hirua bestera, infinitora hartuko gaitasun edaukela erakutsiko diguk, ezta? Hau pixka da, gure balorek eta gure pentsamentan nundi dihozten jakin dezazuen. Eta ondorioz guain, ja alde praktikoa gora junda, hau da pixkat gure nanpoko modelo organizatiboa, gure organigrama izango litzekena nola antolatuta dauken. Ni erronka zala banez, da orduan zuetako nahi dezu nahi botatzei zuet erronka, ea nork hemen definitzen didan, hanpoko koordinadora, gerentea dena bintuk, proiektuaren koordinadora ditzen diogu, eo zein langile, eo faman dauden bekari horiek, agian ez ditugunak behar da duintasun guztiarekin eraitzen, ea nun jarriko zen dituzketen. Eta ezberdintasuna nun bilauko zen dituzketen. Guk azkenen identifikatzen saiatu ginen 2000 eta 2000 urtean hasi ginen honekin, 5 urteko haur txiki batzuk behoenik, eta gutxi gorara 5 urte daramazkigu honekin eta saiatu ginen ea zeintzan gure balio aria edo gure balio ardatza identifikatzen. Eta balio ardatz hortan daude sartuta balioa gure produktoi balio ematen dioten elementu eta pertsona guztiak. Eta balio ematen diotenak kanpoan daude eta kasu honetan kanpoan gaude nago. Hemen pixkat ikusi zazuen gure bezeroa da garrantzitsuna, azken finean hileko soldata ordaintzen ditena ez da pertsonetaz arduratzen dena, pertsona taldea koordinatzen dena, baizik eta horren atzetik daun bezeroa. Paradogikoa baldin badirudi ere, hanpon bai izan ematen bere garaian, ni lanea etortzen naiz eta 8 ordu lana egiten naizen naiz, baina nire ritmo normal bat, baldin bada 100, 80 arituko naiz, gero beste 2 ordu lan egiteko eginkizuna eduki dezan, ezta? 10 ordu sartu ahal izateko eta 2 ordu estra kobratzeko. Eta aldiz sortzen naizean balorea berdina da, kostu handiagotan, eta horren emaitza azkenen txikiagoa da. Kooperatiba baten emaitza banatu egiten dagoendik. Gero beste gauzat hitzein beharko litzekena da, banaketoiek nola izan beharko lieken, ezta? Hor baita pertsonen arteko duintasuna eta proiektu bat dana konpartitzea, horrelako gauzaten sortzen dalako. Baina behintzat, sartu ginen gure aria, gure balioko katea zein den definitzea, eta gero horretan nola montauko ginateken. Ikusten bezala dola, gero ekipo satisfazioen kliente edo bezalaren asebetetze taldeak deitzen dioguna, linea kliente edo produzioko taldek dina, eta proveedoreak. Danak ari bezinean daude, eta hor dauden talde guztiak, taldeka lan egiteko prestatuta eta konpromisioarekin daude. Gure eguneroko lanean fundizioan pieza funditzen nahi dien taldea edo moldeatzen nahi dena edo mozketako saietan daudenak eta ez da oinor pertsona bat edo 4 pertsona enkargatu batekin noztatzen, baizik eta danak taldetan antolatuta gaude, danak. Eta talde bakoitzak helburua dauka eta beraien arteko konpromisoa da helburoi hartzea eta helburoi betetzea. Eta handik aurreako guztie, ez da beste inoren eskutan eta beste inoren zaintzapean eta holako zer. Beraien gehien alakiena prozesu horri buruz, ni joaten banaiz, mozketa talde batea baztekin noa ziurrenik hanka sartuko eta gaizki hildituko naiz, aguro gaina. Azken finaren guztia hortan ari dena beha dalako jakitunera, orduan, importantena da, enpresan helburu jakiten diren eta helburuak ja ramifikatzen diren edo zatitzen diren talde ezberdinetara, talde bakoitzak hartu dezala bere helburui, bere erronka bezala, helburua jartzeko arain parte hartu dezala, eta gero helburuiek betetzen joan ditezela. Guzti honek eskatzen dona da, pixka bat alimentatu izan dela eta jenden partaidetza egunekoa izan dela erabakik hartzeko garaian. Ez ditezela izan erabakia ez dakizenek hartzen do, nik hartu erabakia, gero inigoi transmititu eta nik nahi izatea baina inigok bere erabaki bezala hartu dezala.
Eta hemendik kanpo dauden beste guztiak, pertsonen atentzioak eta zerbitzuak, hor pixkat sartzen ditugu, adibidez, koordinadorea edo gerentea horren golitzek, ezta? Azkenengo balore bat daukeu, ardatz bat daukeu balore ematen duna, eta beste guztik zerbitzuk balore horrek eta linea horrek funtzionatu dezan. Eta horren bikezke, mantenimentu sailak, informatikako sailak, koordinazioa eta bat, eta danak beti, bai gu gai geanakin, eta gu ez geane gai kanpotik gaitasuna lortuz, baina azken finen, ardatz horrek funtzionau beharko luke beti, eta saiatzen gara funtzionatzen. Momentu baten gertaletik programa informatiko batzuk behar izatea, lan hori ekiteko, eta barruda den informatikoa gozo lanpetuta egotea, ez gaitasunik eukitzea, ez dakiz zer. Inorrek ez dauke oztopoik, momentu batean kanpoa jo, beste zerbitzu bat hartu, eta behar dan programa, beharko litzeken elementuiek mahai gaine jartzeko. Baina beti beharko lirateke denboran eta behar dan lan taldearen eskutara. Eta ez tona balio, gure kasuan adibidez da esatea, ez denbora ikeuki, ez dakiz zer, helburu halako da, lan talde honek elementui behar du, eta zuk elementui lan talde hori eman behar duzu behar duen garaiako. Horren, kontratazio mailak eta beste agentei, kanpoan eduki ditzazkeun agentei, irikiak dien, eta bakoitza da arduradun zerbait kontratatzen duen, bai prezioa, bai plazoak, eta bat. Eta hau pixkat, azkar xeimar junda, lotzen duena planifikazio bilera bat izango litzeke. Planifikazio bilera ostean behin egiten dugu, eta bertan egiten die, hanpoko talde ezberdinak osatzen dituzten lider bakoitza. Lider bakoitza izaten da txandatuz juten dana, 6 hilabete urtean behin, talde batzuk 2 urtean behin aldatzen dituzte, eta orduan gu baldin badaude kate hortako produzioan, ez dakizea gutxi gora da 20 bat ekipo ditugu momentuetan, 20 pertsona bilduko die planifikazioa, eta asteroko planifikazioan adostuko dute, datorren astean hau egin behar da, zuen taldeak hau egin beharko luke, zuenak hau, eta talde bakoitzeko liderrak esango ni ados nau, edo ez nau, edo akatsa hau dau, edo behar hau dauket, edo ez dakizan lan hortara konprometitzeko. Eta behin konprometituta da, bageria lan hori itea ezinbesteko izango ditzeke. Kendu genituen ordutegiak, adibidez, hasieran pixkat kezkatzeko dirudi, baina nik uste esperientzio dela, eta azken finean nahi hanpon pertsona atzen bat ordu daun etzai eta xola. Bere lan karga gutxi gorara 8 orduko lan egunarekin planifikauta egoten da, baina bere gaitasuna, berea edo eta berea dioaren taldearen da gutxienez. Taldearen gaitasuna bali bada 7 ordutan itekoa, 7 ordutan lan egingo dute eta joango die. Baina aldi berean 8 ordutan ez baldin badute lortu, ez da gizerratik, 9 ordu jarraitu beharko lukete, azkenen atzetik bezero badaulako eta bezero horrekin badaulako konpromisio bat hartuta. Orduan pixkat, horra funtzionatzen dugu, planifikazio mailatik, eta gero badago beste talde bat, hilean behin biltzen dana, eta ikusten juten dana, ea asteroko planifikazioiek, ea jarreta ditugun helburuk eta bat, betetzen dituzten eta ondorengo hiletako helburuk zeintzuk dien. Organigram bauda erresia, gure ustez ezberdintasun gutxi dituna, gutxi gora da momentu enten hanpon 500 pertsona baldin bagaude, hilatzen ginen beste eragozpen handi bat zen, soldatetan ezberdintasun hila bat zeudela. Eta ezberdintasun horrek justifikatzen zola, eozen gauza azken finean. Normalen ezberdintasun horiek zien, dirutan esan da, ez dakit zenbat izango lieken. 50 euro, 30 euro, 70 euro, olako ezberdintasunek zien. Ni lehendakari jarri nindutenean, gutxi gora baldin baginen, orduan 350 pertsona, ni ausartzen naiz esatea 300 soldata ezberdinen guziela. Eta oan momentu honetan, hemen ningo baldin baduke, zuek ezaunek zehatenan artean, egintzazu irakaslegon artean, sailkapen bat zein da honena, 10 sailkapen inezke 10 ezberdinik izango lirateke. Orduan, balorazio bat iten garaiene, objektibo nahi izan gara erabat subjektibo izaten da. Netzat hau igual oso jatorra izango da, eta hau ez da beste, baina besteatik iten bagotia ebaluazioa guztiz aldakorra izango da. Orduan, norbaitek zeuken sistema jarreta bat beste baino gehiago penalizatzeko edo premiatzeko. Eta orduan horrek lortzezun gauza bakartzan taldeetan lan iteko eragoztunak sortzea. Orduan, alde hortatik baita soldatak lanak berdinak jarri genituz. Orduan, gure profesional maila konsideratzen duena danak
ilara berdinean edo ardatz berdinean daude, eta ordainketare danentzat berdina da. Baita, baldin badaude mozkinen banaketare. Eta talde horren barruan ja komplementoak ondon izango dira, bat heldua izan dalako fisikoki agian gaitasun gutxi eduki dezake, edo beste gaztea dalako esperientzia faltako zaio eta baina behintzat komplementatu beharko beraien artean daukaten planifikazioa ondo eta azkarren dezaten. Elementu eganak dira azken finen talde bat praktikan lanean jartzen duena. Eskolatik ikasle berri bat juten daren, talde bitako baten sartzen da, dena dela, eta hasten da lehenengo urtebete baten behin-behineko langile izango litzeken prozesu batean, ez da. Baloratzen duena ez da el de recursos humanos, 500 eta asko ezautzearia zaila da. Ez da bere enkarratu zuzendario ez dakiz zein, bere balorazio bere taldeki egiten duen. Eta horrekin ere hasiera batean euki genitu zailtasunak, ze ez da erraza behakin egunero lan nahi dien lankidek, esatea pertsona honekin ondo goaz, gaizki goaz, bakatxo ditu, ez ditu. Nik uste heldutasun konzeptua dela eta demorakin lortzen dena. Orduan, nola taldeko helburuk dien eta taldea Dijon Veloziaren arabera helburu lortzen nahi dien, talde hortan sartzen baldin pertsona normala bere valorazioa normala izango da, eta aldiz pertsona horrek eragozpenak ditunak gehien bat lan gogo aldetik, falta aldetik eta diren, bere taldea deia lehenengo taldetik kanporatu nahi izaten duna. Orduan, kooperatiban pertsona bat onartzen nahi garen, ez da inungo jerarki onartzen nahi, baizik eta bere ingurua eta bere lantalde naturala izango denak onartzen du, proiektuaren o proiektutik botatzen du. Orduan, gure saiakera guzti-guztik die ezberdintasunak kentzea eta proiektu guztiak konpartitu izatea. Hortik aurrea, saiatzen nahi geha harremanak lortzen ezinbestekoa dela mundu guztian, eta gainera dinamika oso aldakor bat eukitzen eta egoera berritara aldan azkarren ohitzen joan gaitezela. Leku askotan gertatzen da, irakaskuntza da bat, jende oso asentatuta honen, da egoera estabilizatu baten daunen, beti esan duen aldaketa zertarako, ez da? Eta hor badaude gero mejora kontinua eta olako zenbait elementu, baina ondo gaudenean da momentu honena aldaketa bat asumitzeko. Ze normal egoera txar batean aldaketa afrontatzen nahi baldin bagea, egoera horrek nahiko zailtasun baditu, baina guk beste esperimentu bat egiten hasteko, ezta? Orduan, kontraesana sortzen ditu baita, ze ondo gaudenean naturaz gizakia gala geha, esatea guain ondo gaudeta zertako aldatu, baina egoera aldatzeko ondo daunen da momentu egokina. Eta gaur gehien bat gizartea edo ekonomia aldetik eta daukagun egoera eukita, gainea nik ustet gehien bat enpresak, baina edozein elkarte organizazioa izugarri dinamikoa izan beharko dela. Baitu atzo guk Indian badaukagu, ordezkaritza badaukagu jendea eta atzo India oso lasa izan eta gaur aldiz behitu nola da, ezta? Orduan, atzo agian Indian baliozun gauzatek aurria ez balio eta gaur pertsona berdin horiek baztakin egun beharko luketen. Eta hori, piramidalki antolatzen daren normalen behintzat mugimendu denbora izugarri luzatzen da. Baita kasu ohikoa da, ingenieritza ikasi duen pertsona bat, edo edozein neziketa duken pertsona bat, enpresaten edo organizazio baten sartzen denen, bere ordezkari eta bere arduradun danak amenaza bezala ikustea, ez da oportunidad bezala ikustea. Eta horren pertsona bat sartzen denen, baditugu langile berria gaurren etorri dienak, zeure lekutatik ez zeukatelako beraien desarroioa garatzeko aukeraik. Ikuste zutelako ni hemen 30 urtekin, nire jefek 45 urte ditu, eta 15 urte bintzat etxoin bartuet, pertsona jubilatu arte, gero nire desarroioa egiten hasteko. Eta ziur pertsona beste 15 urten ja anulatuta dago dela, eta bere gaitasun dinamiko idana baina ezer ezak geldituta dago dela. Orduan, ikaslegoarekin berdin, ni beti pentsau izan dudet, gizakia izugarri jakintxoa da, ezta? Esan dizuet, bi seme txiki ditut. Eta ikustera ez egunero gizaki bat ez ze gaitasun dauken ikasteko, eta pixkanan efektu esponentzialen nola galtzen jutena, azkenen ez dut esango inutilek, baina bai nahiko oso komodoko bihurtzen gehan arte. Eta orduan, azkenen gure kreatibitatea dano daukeun hori, galtzen juten gara, bai individualki, eta gaina askotan promozionatzen dugu, taldekare galtzen jutea. Adibidek daude, 30.000 hemen bintzat, kanpotarrak ezagia, baina hemen zaudetenak,
ikusiko duzue, Osakidetzan oposizio dauden bakoitzen, 1000 plazarentzako 80.000 pertsona apuntatzen diela. Eta horrek ja baita, bai irakaskuntza aldetik, bai gobernu estrukturatatik, zer pentsa dagoen beharko liguke, ze 80.000 pertsona apuntatzen den 1000-antzako, eta aldi beren satisfazio enkuestak edo egiten dienen, Osakidetzako langileak die, normalean, enkuesta horietan, insatisfetxona gozaltzen dienak. Orduan, nolako kontraesanak ditugu momentuetan, olako gaiei buruz. Udaltzaingo postu bat dirtetzen da zeinean, eta ez dakit inorrek esperientzik eukidezuen hori ikusti dezuen, baina ingenieritza ikasen jende pilo bat apuntatzen ari da postu horietako. Orduan, nola da posible jende prestatu bat gizartea ateratzen danen, bere ilusiok eta bere esperantzak ja hain gugatut egotea eta hain estankatut egotea. Piskat kontraesan horiekin danakin, saiatzen gara talde berrik iten eta talde horietan dinamika berrik sortzen. Gure enpresan, urtero behintzat pertsonan erdiak urtean behin kanpoa irtetzeko konpromisioa dauke, batzarretan hartzen ditugu olako konpromisio, orduan, nik uste enpresak oso gutxi, bizpailu agian egongo die, ziurrenik gu bezain beste diru inbertitzen duenak hegazkinetan eta bideietan. Azken finen pertsona batik beste bezero bat, provedero bat, ez da gizar, ikusten dituen bere begi, bere sensazio, bere beharrak eta bat, pertsonen implikazioa berriz fabrikara bueltatzen daren izugarri dalako. Beste araua daukeuna da, informazioa emate ez duna, edozein bideitan da etorri dana, konsideratzen dugu kooperatioa lapur bat dela. Hoi baita gutzat bitala da. Pertsona batek zerbait ikusten behar organizazioari esker, informazio organizazioa buelta behar do, eta organizazioekin konpartitu behar do, hortik beste gauza berek irtetea emango delako, ez da. Horren, azken finean die, milaka eta milaka mekanismo iten denak pertsona bakoitzak esperientzi berrik eduki ditzala, organizazio gehiago eman dezaiola, eta organizazio hortatik aldi beren gehiago jasoko duelako. Hau emaitzatara eraman da, nik uste tankoko jendea, nahiko, pixkat, hau jarri dizuet, ze egiten ditugun, eta bazue jakin dezazuen ilun gauden mundu mailan, ezta? Baina azken finen, lortu bardana da, exitoa eukitzen duenen, edo exito mota bat daunen, exitoi gure talde guztina izan dira. Eta konturatzen gea baita, eta hortan dabiltzen jakitunak asko aigi esaten, pertsona batek exitoa behar dola eta dirua ez dela motibadore bakarra askotan lantegitan gaudenen exito lortzeko. Ez da posible, posible bada, baina ez zeatik pertsona albarsako izatea, atletikeko izatea, ez dakit nungoa izatea, eta dirua eta denbora bakarrik entzen duen eta normalan disustok eman, honi atletikeko ez da aspaldi bintzat bai, eta gaina bandik hainbesteko identifikazioa eta hainbesteko ilusioa eta hainbesteko implikazioa eta empatia eukitza olako zeatzen, ez da azken finen, gizakiak exito gogoa dauke, nik uste dut naturan barren dola, eta exitoi konpartitu izan beharko luke. Eta motivazioik ez dut dirua bakarri ematen. Olako lekutan gaude, gehien bat gu energi munduan ibiltzen geha. Gure kontraesan abituz, gaur goizean honean atrola entzuten nun, guk sarrerak ditugunean, pertsona oro, bi eratara gastatzen ditugu gure sarrerak, edo inbertituko ditugu, edo konsumora eramango ditugu. Inbertitzen baldin baditugu, inbertsioiek reaktibauko dute momentu honetan, gainean mundun dauden defizit egoera, edo bestela konsumoa izango da. Konsumitzeko, alde batetik ez daukagu, baina gure kontraesanak dute gero gehiago konsumitu beharra daukegu. Guain, ezinbeste bat gutako danok, etxean bi kotxe baldin baitugu hirugarren eustazek, kotxe ekoizuletatik jendea bihartzen ari. Orduan, ez baldin badezu beharre, mundua funtzionatu izan gehiago erostea pixkat sistema behartzen ditu. Orduan, olako kontraesana ditugu, azkenen gure bisioa eta gure norabidean noa batzenen askotan kuestiona barazten gaituztenak. Gu energi munduan gaude, eta momentu honetan, planetak eman dezakena baino, mundu okzidentala 2,5 aldiz konsumitzen ari da. Eta Arabiako aldea adibidez, 6 aldiz. Munduak regeneratu dezakena, 6 aldiz konsumitzen ari Arabiako aldean, eta mundu okzidentalean 2,5 aldiz. Horrek esan dira, gure seme-alabak, ez dakitela, kamaretan bizi beharko dira, eta gu iken nahi gehan, hankasartze galanta hauek, izugarrizko urte pilotan pairatuko dituztela eta aldatu beharko dituztela. Baina aldi beren, gehiago konsumitzearen behar gontan,
kontraesan hauek ditugu guk ere, eta kontraesan hauekin nahiko handuke gure modelo honek beste funts batzuk hartzea baita. Ez izatea konsumoa bakarrik, ez izatea salmenta erosketa bakarrik, baizik eta beste erlazio mota batzuk egitea beste ekilibrio batzutara iristeko mundua. Balbula ezberdinak egiten ditugunak, aplikazioak gehienak die gas eta petroleo eta olako mundutarako. Eta munduan gauden. Munduan gauden eta baita, enpresa normal batek eduki ditzazke, normalean mitzat izatea direktor komerzial, gero bere jefek edo bere delegatuko edo ez dakize, eta gero komerzialak dienak, eta normalen loske batean izatean bezala, ezta? Etortzen dira normalen eta bere zuzendarik askotan ez duna jakiten nuen dien eta zer egiten ditu dien. Guk mundua hola daukio estatituta, eta gauden leku bakoitzean gutxienez 3 pertsonako ekipo gaude. Gure helburua da, kliente batek deitzen baldin badu gure enpresara, gure behar bat dauken bakoitzean, telefonoaren bestalde beti norbait joan deia eta erantzun bat eman dezaiola. Orduan, 3 taldek izatean pertsona bat momentu baten kanpoan baldin badago, edo beste bat oporretan baldin badago, edo beste bat ez dakit zertan baldin badago, behintzat talde hori komplementatu izango da norbaitek erantzun bat egiteko. Naiz da talde hortan 3 pertsona egon da, bat izango da 180 lan notadara dedikaukoan, eta beste biak 150 dedikauko dien. Abordatu den beste gaietako bat amatasune eta emakumeen berdintasune gaiek izan die. Zorionez, esan dezaket hau, gure lantegian badaude gurasoak baitak dienak eta permiso maternala berez, permiso materno-paternal dana gizonezko hartu dutena. Gu saiatzen geha eta uste lortzen ari gala, gaur emakume batek aur bat izateko, kasu honenetan edo ia positibo honetan esan dezan, gehien ez eri 3 aurre izango ditula. Salbuespenen batean liteke, baina eta orduan 4 hilabeteko amatasun baja bakoitzek pertsona bat 3 aldiz izan gara urtebete eraman lukela. Enpresa pilo baten, hori inkluso enpresatik botatzeko arrazoi bihurtzeare iritsi liteke, gure kontrasan berdinekin baita, nire emaztea orduan baldin bauta, kanpa beldu baldin bauten, nire baita aita naizela eta orduan nire proiektu bate badala, eta orduan, kaso ditane, onartuta daukeu eta asumituta daukeu, hori izan behar dela potentzia behar den gauzatako bat. Orduan, bai amatasun bajak diela, bai permisok diela umeai petxoa emateko eta ez da gizar, hori dena bultzatzen ari gehan gaiek ere, eta baita aitatasun baja bultzatzen ere. Orduan, guzti horrek iten do, saiatzen gabetzat iten, organizazio mota bat teorian, normalen erresa izaten dena, praktika eramandakon, baita aldan fisura gutxinok eta beti izan dela, pertsona bakoitzen helburak bultzatuko dituna. Emaitzatan ikusteko fiskatu honek zer ematen azkeneko urtetan, 2000 eta 2003 urtean hasi ginen, 200 pertsona ginen orduan, eta gaur 500 pertsonatik gora gaude. Gure ingurunean, hau baita exito bat bezala ikusten da. Baidea Zabalerri txiki bada, Goierri Bailara txiki bada, eta 100 pertsona lanpostu esortu izana 5 urten baitan, exitoi baita Bailaran hala onartzen da. Eta aldi beren, gehien bat, etorkizuneako zutabea jartzen ari gala, uste dut eta sinisten dugu honekin. Salmintatan baita taldeka lan egiteak igoera hauek bultzatu izkiu. Eta emaitzatan azken finean, antzeko zerbait ez da. 2003 urtean honekin hasi ginenen ia parra iteko urte bat izatetik, gaurren emaitza hauetara eman baituzte. Eta emaitza ekonomikoak esaten zuet, eta egunerok biziko bazen dituzte olako proiektu batzuk, gehien bat proiektu enpresarialak, konturako zineteke gaur 10 dauken batek, 2 11 eta 11 dauken momentu hortan, izugarrizko satisfazio ematen dela, baina urrengo honen ja 11 eta 12 izan beharko lukela, bestela ja 11 lortu eta bezain pronto ja behazten dela. Orduan, satisfazioik, exito horiek eta beste baliabide batzutan da beste gauzatzen lortu beharko liekela. Ez dakit pixkat, den atzeutan onde, bakizue pertsona guztin sensazioa, buruko sensazioa gero nervioak ipurten ditugula,
eta hasieran jendea hola egiten dela entzuten, eta gero konturatzen zara pixkat atzeak apurtzen dela. Hor notatzen dela jendeen entzumena eta arreta nondik dikoan, eta gesten hasten daren izaten da moztu, eta galdera jo pasu ematea. Orduan, nire partez hauxe da.